Pues nik uste hori biek bereztikan etorri batzizula aportatzen bazo betire hobe. Hori aurrera pausoa emateko aportatzen bazo hobe. Behintzat sentitu imartzo. Ez bazo sentitzen alperrika naiza. Indarkerikan, nik nire kasunez, igual detaile txikin bat emate komentarioa edo bai botatzea eta nik aitzea, baina hola niri espreski mindu dianikan hola deusez. Ez, hortan aurrera iteko kapazitatea handia daukit. Egunon Leire, zelan asko gau? Bai, batu reserva. Batxu? Banoa ordu. Hale, honen izan. Txitut begiak eta ez esan inorez banoa. Zer nondik etorriko zaren, oraindik ez dakiten arren. Ni leioak jausten nauzure zain. Ni leioak jausten nauzure zain. Ni leioak Ja 3 urte noa hemen lanen, ja 3. temporada, egia zen oso gustora. Eta da parke bat aktibidade diferenteak txuna, batez ere familintzako, daude tirolinak, daude bizikletak, daude ruta batzuk, daude zaldik, daude eskalada, segway, hor goioan do jolastoki bat, da hola ping-pong, futbolin, denatatik egia zen. Eta batez ere da familintzat, eta gero baita ere izaten dira despeida solterok eta egiten txu, bai. Eta horik izaten dira songi, kexo. Eta guain, adibidez, bera daude kanpamentun udalekuk, eta egoten dira ekainetik aurrera, abuztu arte udalekuk. Eta abuztutik ja, bukatzen dira udalekuk, eta iraietik aurrera hasten dira eskolak. Orduan, astelenetik ostiralera egoten dira eskolak, eta asteburutan etortzen dira kliente diferentek. Eta egia esan etortzen dira leku guztietatik. Gehien bat frantsesak daudelako mugan, gaude gantzin, eta gehien bat frantsesak, gero baita ere udan inglesak, alemanak, dena txino, denatatik. Eta Euskal Herritik gane bai, Gutxigi, bino etortzen dira, osea, animatu etortzeko. Eta guain ingo duna izango da, jongo gaztua hitzatara, izena do arborismo, eta daude 3 zirkuito, ikusiko zute, animatzen bazate iotzeko. Eta oso erresa da, egia esan. Bertigo dunantzat, bueno, pixkotigoa hankak dardar kasiko dira, baina bestela ongi. Pues hementxe pixkotioko tegan.
erakusteko. Lehenbiziko aldia dutela eta berranimatzen dian. Errexingo dute, ez? Preparatuko dut. Ni denatan. Denatan. Zaldik, tirolina, arborismo, segway, bizikleta ez, bizikleta basikoa dakit, eta bestela denatan. Launtza behar duten guztietako preste jasan. Montatzen gutizate normalean? Bai, igual batzuk ez dakite, igual zaldik edo zeinek ez dakio ez du esperientzia hori. Orduan igual zaldik ez denak mundu guzik iten, bestela normalen denak dena iten du. Tirolinak, hau ikusten zutena, zaldik, segwaya bado, dela patinete bat birruedakin, gero ruta hori, gero pasako duzu bi bat, eta bizikleta. Eta nola okurri dituzun ba? Hemen astea? Nik ikasi nun grado superior de deporte inun, kirolana, eta beti gustatu izan duzit, moitua, lana moitua, ofizina nien itzan ikusten, egia esan. Seita, lan bat seita ez. Orduan, harrapatu nahi nun, hori, hau bezalako leku bat, edo behintzat zutikan moitua. Eta ikusi nun, anuntzio bat, eta esan, ostras, gaina Euskal Herrindola, ez da oso urruti, Donostitik 40 minutu gehinez, eta biali nun, eta suerte izan duen, eta ja, mentxe, 3. urtea. Eta espero, beste bat eginen duen. Hola, seitzen bado, seitzeko asmotan. Esplikatuko izute? Esain. Nola ditu? Hanka bakoitza sartu, galtzak bezala. Hanka bakoitza eta botillo. Osongi! Beti saiatu kableen kentzen, porque hor koste bartzizo pila bat. Bale, lehenuo. Eta, guaina arbolan atzetik. Hola. Pasa mendiz, beti kableen kendu, eta pasa hurrengokora. Listo, ja gutxi falta da, animo? Ya está, oso gutxi falta. Vale, banoa, Oso ongi. Listo. Vale, eta guain joango ga zalditara, bale? Vale. Txitut begiak ta irentxi dut malkoa. Txitut begiak ta ez esan inora ez banoa. Zer nondik etorriko zaren, oraindik ez dakiten arren, ni leioak jausten nau zure zain. Ni leioak jausten. Bizikletan ibiltzen dira, edozein jentzatina baita ere. Pista berdea, nivel minimo bat behar da. Errume txiki bat ez dira, esango 4 urteko bat jarriko dunik jesten bizikletan. Mino, ja, kampamentuntan eta 6 urtetik gotxita hasten dira bizikletakin. Eta esan duan bezala ibilbide berdea eta urdina, nik jesten bat jut, berak egerki jesten juzte. Gero ja, gorria behar do nivel bat, eta beltzaia, hortako nire launak, monitorek, ibiltzen dira ja, profesionala bezala. Ni ja gehiago teitzen dut zaldik eta tirolinak, guain ingo duna bezala. A ber, nola portatzen dian, zaldiak. Oraindik ez dakiten arren, ni
A ber, bai. Bai. Zoaz, jozen. Jozen, mak. Tokatzen zizula lana. Vale, pues Herrisarriko beste aktibitateetako bat da zaldin ibiltzea. Adibidez do bautismo. Bautismo da 15 minutu, umea jarriko zen zaldi gainen, eta eraman behar do guraso batek zaldia. Izango zela hemen barrenetik. Hori izango zen bautismo, 15 minutu. Gero da paseo. Paseoa da riendakin. Bai, eta gainekok eraman behar du zaldia. Erakusten da pixkot nola izango zen, eta ibiliko zen ja kanpotik. Hori izango zen 30 minutu paseo. Eta gero izaten da ruta ja da parke kanpotik, ordu betekoa, eta hor ja zaldia zu bakarrik eraman martzo, eta gu guiatzen du. Eta ia esan, aktibitate oso politia da, zaldina, egaina oso onak dira. Mak? Eta paseo luzeoan, zertzoazte bai, zaldi baten gainen. gu jarriko ginen beste zaldi baten gainen, eta dena fila niongo zian gure atzetik. Eta nolatan zu, zaldiekin... Ni zaldikin, esperientz, egia esan zaldikin baserrin jaioa naiz, eta animalikin naiz behin beldurtu izan du, egia esan aldrebes, nahi ditut animalik persona batzuk gino. Eta ikasi dut, ez dakit berezkoa daukit. Ikusiz edo beti izan dut animalikin, edozeinekin, igualtzit edozein animalikin, zaldinek esperientzen berezkoa. Baserrin jaio nitzalako edo beti animalik ondoan irukitu alako. Eta gero ja ikasi nuen, hemen ikasi erakusten zute, monitorek elkar launtzen du. Eta ordune ikasi nuen, egia esan mejotu dut, Lehen ja edozein bezala biltzen itzan itxen libre, baina hemen ja astentza gehiago. ¿Qué tal se ve el mundo desde ahí arriba? Bien. Nik diferentzia nabaitu dut, hasiera baten, imaginatu bi bakarra ginen. Eta guain sektore guztietan bai garbitzaiek, sukalden, monitoretan, neska gehiago sartu diala. Osea, badela motivazioa jende badula, eta neska gehiago nabaritzen da heldu diala atzetikane. Jende asko etortzen da praktikatan, eta lehen mutilak bazian etortzen zianak, guain, gehienak, neskak dira baita ere. Eta jasan poza ematen da, enitzala bakarrikan. Eta gero etortzen dien, bidez, kanpamentua bat egon gara. Normalean nabaritzen da ezberdintasuna, aian emakumeak les cuesta más, hori tirolinan botatzea. Bai. Egia esaten ebazo, depende nondik etortzen dian nabaritzen da. Heldu badia, adibidez, herri txiki batetikan edo, diferentzia ez da olakoa. Gehiago biltzen dira denakin eta nasigo. Eta ez dute problemik, tirolina edo arborismo edo zer jego. Gero ja, heldu badia, aparte, ziudadea onditatik, Donosti edo, Iruña edola, hor bai pixka nabaritzen da, gehiago kostatzen zitela iniziatiba hori hartzen, aktibitateak iteko. Hori ja, depende persona nolakoa den. Baina ja, gero azken bukatzute denak egiten. Bai, denak hor egiten dute. Eske ez du problemik, nola nintzen oso irekia, igualtzi mutiak, neskak edo edo zerrekinin. Denak persona gala oso klara dukit, orduan sexua eta etiketak niri ezkit bate inporta. Hortako, harreman hori bado eta errespetu minimo bat badu elkarren arten, igualtzi neska, emakume, gizon, Andre, edo dena batera, igualtzi. Eta nabaitu duana da, animatzea gehiago, egia san. En plan, desprezio ikanez, alrebeskoa, adidez, animatu, osea, ze ongi ez, eta ostra, fuerte ongoza eta holako gauzak. Ez, alrebes, desprezik eta hola ez, betire irekiok, bultzatu iten dizute. Eta eskertzen da, alde batetik antzuri zatiz, mila esker, berriz burrengo baten par batekin hartuko izut, eta...
eta fijatzen baza, pendulua. Neure buruari egonari geldi hor zenbat alditan esan ote dio neure buruari utzi izan gitarra hor baina ezin eutsi luzaroan beti agertzen zara azaroan ta gero diozu ez zarela sentitzen erru azken aldiagatik dena bildu nuen estu sekula zintazen jausi zau baina bildu nuen estu eki tazkenean erori nintzen ni agian ni naiz errudun bakarra negarrari ateratzen labarretan aparra ta zure bizkarraren kontra nire bularra adarrik altuenean desio dudan sagarra iparra zahartzen hasia da zaharra ni emea eta zuharra izatearen botere harremana iparra sartzen koordenada berrietan Bai, bai. Ni nire herramienta guztiekin gainera. Beste diferentzia. Itxet... beste... Ditu da, hemen data. Martxa! Jaitxera? Aizo da kontoen, Zer moduz joan eguna? Neria? Bai. Ondo. Bai. Berakoa. Azkeneko izango da, ez? Ja, azte burua da. Bueno. Ja, azken eguna ere. Bai? Aztekoa, aztekoa. Jai bihar? Bai. Joder. Bierro. Ingo... Asteburua. Gero ordu gutxita. Zartu nahi. Merki. Zela emakuste ez dutela, o zela dira? Nire bigarrena eta honen hirugarrena. Eta Nando ya... Nando egon duzen, Bat herri dizala. egon duzen, eta gero utzi intzun, eta berriz hasi da. Mira. Reincidente. Guardia lantanikoa, bai. Arratxalen ze martxa. Puta kulata, Nando. Bai? Ino, ze udalekuk? Jarra da, ba. Edo... Zagin, Irutan hasten dira udalekutako? Eta utiate berdinko. Zinta kabai, ez du. Kebe jarrabeko. Bitu guain zeman eska. Yo soy la madre. dena bildu nuen estu sekula zintazen jausi zau baina bildu nuen estu azkenean erori nintzen nahi dena bildu nuen estu sekula zintazen jausi zau baina bildu nuen estu
nik uste olako leku baten emakume lan egiteko persona berak ekarri behar dula eta aurrera pausua eman behar dula. Ez dula homazte pentsatu behar jendek ze esango dun. Ez, hori beti beldurka ibiltzen gara, jo, pues lan hau ingo dut, eta ze esango diate, ba, mutilana gehiago da, eta ni horta arte no, eta pues, jo, marimacho, komentariok eta holako alde batera utzi, eta aurrera seitzea. Bizi bat bakarra hola mundun, aprobetxatu behar dela, eta bakoitzak nahi duna iteko libertasun guztia irukitzea dela, hemen biziontako helburu bakarra. Eta listo. Ez zueri. Ale, ongo segi, urren arte. Aio. Abildu nuen ez du sekula